Gaur hemen Nafarroko Gobernuko Landako Garapenerako eta Ingurumeneko Departamentuko kontseilariari eta zuzendariaren aurrean defendatzen ari genuena ez da soilik bizi garen lurraldea, baizik eta gure landa bizimodua. Belaunaldiz belaunaldi eskualdatu den bizimodua. Zure arbasoek beren garaian trinko defendatu eta borrokatu zutena. Arroitzek bizirik jarraitu nahi du. Horretarako bertako produktuaren aberastasuna eta kalitatea mantendu behar dugu. Gure herriari izena eta ikusgarritasuna eman dioten produktuak dira eta. Ez dugu gure osasunaren kontura negozioa egiteko onartuko. Ez da gure lorzoruen osasunaren kontura. Gure bizi kalitatea negozioa bihurtu nahi dute. Ez Arroitzek, ez inongo herriek ez dute beren burua saltzen, bere burua defendatzen dute. Horregatik, guztiagatik, ez dugu onartuko AGR Biogas, enpresak bultzatutako makroproiektu honen inposaketa. Izan ere, gure lurraldeen errealitate eta premiei erantzun beharrean, interes pribatu eta kapitalistak bultzatzen ditu. Gure osasunak eta bizigaren lurraldeak ondorioz negatiboa pairatuz. Hola, Caracola. Si lo que hacemos te mola, apoya nuestro proyecto. Gaurko galdera argia eta zuzena izan da. Naiz eta herriak behin eta berriz esan duen ez duela biometanizazio makroplantarik nahi, inposatuko diguzue, herri baten gainetik pasako zarete, ez dugu onartuko, antolatzen eta mobilizatzen jarraituko gara, gure iritzia respetatu eta proiektu hau behin betiko bertan bera utzi arte. Gaur, Arroitzeri buruz hitz egiten ari gara, argi daukagu gure lurraldeetan egiten dituzten makroproiektu jasanezin hauek ez ditugula nahi, ez gure herrian ez da inoiz inon ere. Gaur, aipatu dugun bezala, Arroitzek erroldatutako 508 pertsonez gain, Nafarroko 10.000 pertsonek sinatu dute biometanizazio eredu honen aurka. Eskerrik asko. Herri antolatuak bakarrik salba dezake herria.